Ipar Irlandako bake prozesuak Europar Batasunaren laguntza izan du PIS programaren bitartez, eta datozen hilabeteetan erabakiko da zein ekimen zehatz bultzatu eta finantzatuko dituen programa horrek 2014-2020 epean. Aste honetan Euskadin izango dira Ipar Irlandako ordezkaritza bat eta programa horren arduradun talde bat. Ipar Irlandak eta Euskadik bake eta bizikidetza alorrean elkarrekin jorratu ditzaketen ekimenak identifikatu eta gero egitasmo horiek PIS programan aurkeztuko dituzte. Asteartean iritsiko dira eta lehendakariarekin bilduko dira, ondoren 3 eguneko lan jarduna izango dute. Jaurlaritzak bultzatu du bisita hori bake eta bizikidetza planaren helburuak betetzeko, alegia Europar Batasunaren babesa eta laguntza lortzeko. Eta indarkeria utzi zuela 3 urte beteko direnean, lehendakariarentzat Jaurlaritzaren bake eta bizikidetza plana da tresna nagusia. Artikulu bat kaleratu du gaur hainbat komunikabidetan, uste du asko dagoela egiteko, besteak beste eta karmak uztea eta erakundea desegitea, kartzela politika aldatzea edo alde guztiek iraganari buruzko adostasuna lortzea, baina itxaropenerako arrazoiak ere ikusten ditu.